24 ordu baino gutxiago falta dira Black Friday azken urteotan lehertu den ekimena hasteko. Ekimena zerbait moduren batera deitzearen badi egon, beharra dagoelako beherapen guztien artean merkealdi faltsuak ere badaudelako iradeita. Hor kontuz, batek erosketaren bat egiteko asmo izango du, zerri begiratu behar digun, badaudelako faltsuak, ez da? Bai. Horrelako kasuak oso hurbiletik jarraitzen ari da Kontsumo Ministerioa eta adio arterazi baitu isunak 100.000 eurora iritz daitezkela, baina xetasun guztia kontatzeko gurekin dugu Eke Kontsumitzaile Elkarteko kide Markel Etxebarria. Markel, egunon? Egunon, zelan? Aipatzen genuen, azken aldian sare sozialetan, edabideetan horrelako, arriskuak aipatzen direla, baina azken urteotan benetan zabaldu den arrisku bada, benetan badaude hor beherapen faltsu horiek? Bai, benetan badaude, eta horretan datzan nolabait Black Fridayak duen arriskuetako bat, ez da? Deskontu faltsuak ez dira salbuespenak. Izan ere, askotan prezioak igotzen dira egun batzuk lehenago, adibidez, eta deskontu moduan aurkezten dituzte, benetan aurrez zuten prezio hori. Horregatik da hain garrantzitsua, kontsumitzaileok adi egotea eta produktu bat erosi aurretik, eta Black Fridayaren uholde hori surfeatu aurretik, prezioa konparatzea eta pixka bat gelditzea gure buruarekin hausnarketa hori eukiteko eta pixka bat jakiteko ea behar dugun, ala ez dugun behar produktu hori. Karo, hori galdetu behar nizun, ez dakit guk kontsumitzaile moduan badagoen moduren bat jakiteko ea deskontori erreala den, ez dakit saltzaileari bermeren bat edo eskatzen altzaion? Bai, badeko zenbait tresna, lehenik esan behar duguna da hau legez kanpokoa dela, eta presio manipulazio hori engainu moduan hartzen dela, eta honek kontsumitzaileen eskubideak urratzen dituela legea eskuan hartuta, ez da? Eta zeintzuk dira ditugun tresnak, lehenik prebentzioa, ez da? Aurreko egunetan produktu horien prezioak pixka bat arakatzea, kontrolpean eukitea, baina nik uste pixka bat berandu goazela, eta gero baita ere online ekosistema berriak arrisku asko ekartzen dizkigu, baina baita ere erraminta asko ekartzen digu gurera, ezta? Eta hemen sartzen dira adibidez online konparatzaile berriak eta gure aliatu oso onak dira, pizka bat jakiterako zeintzuk dira prezio errealak eta nondik joan aldira gura dugun produktuaren prezio berriak. Ez dakizu, kasu honetan nabaritzen duzuen Black Friday eta horrelako bat hurbiltzen denean, erreklamazio zenbaki horrek gora egiten duela nabaritu duzue? Bai, pilo bat, argi eta garbi. Azkenean, epe hauetan, salmenta volumen handiagoa dagoenez, engainuak, akatzak, itzulketa eskubideekin lotutako arazoak, ere asko areagotzen dira. Esaterako, adibidez, azken urteotan, gero eta reklamazio eta kontsulta gehiago jasotzen ditugu online plataformekin eta e-commerceekin erlazionatuta. Erosketen digitalizazioarekin fenomeno hau areagotzen ari baita. Azkenean leku berrietan kontsumitzen dugu eta leku berri horietara moldatzeko prozesu horretan askotan gatazka asko sortzen dira eta hori online plataforma berriak eta e-commerce berriak baita ere erreklamazio eta kontsulta asko ekartzen dituzte gurera. Markel Etxebarria, hortxe gomendioa egun hauetan apuntatzea prezioak eta ez bakarrik Black Fridayan, baizik eta berapen guztietan, ez? Hori da, apuntatu, prebentzioa dukin eta gero gure eskubideak ezagutu kontsumitzailez. Beti komentatzen duguna, baina zalantzaren bat izatekotan deitu gurera eta bertan egongo gara zalantza horiek pixka bat identifikatzeko eta behar dituzten erantzunak emateko. Hori da. Eskerrik asko, Markel Etxebarria, beste behin gure galdera guztia erantzuteagatik. Eskerrik asko. Agur, zuri. Hortxe, entzun duzu, intentzioa badin baduzu egun hauetan erosketaren bat egiteko, bataz beste kalkulatzen baita bakoitzak 300 euro gastatuko dituela Black Fridayan, badi egun hauetan prezio horiei.